Mare Etxeberria, gaur podiuma zapaldu duzu Amurreko lasterketan, lasterketa azkarra izan da oso, errepetxo askorekin eta azkeneko kilometroetan hor zegoen maldagorrarekin lortu duzue taldetxo bat osatzea eta azkenen esprinean zu Rodrigo eta Xabi artean, hirugarren postua lortu duzu, baina postu ona zuretzat, ez? Bai, oso karrera azkarra izan da. Lehenengo lasterketa zatian ez naiz oso ondo eroso sentitu, gaizki pasadet, 40 olako tartetxo bat joan dira aurreraka eta ni atzean gelditu naiz. Izan dut pixkat sortea gelditu dela eta dena berriz juntatu dela. Eta gero karrera bukaeran taldeak oso lan ona egin du. Ni ere azkenean hobe sentitu naiz, ez da sentsazio benekin eta azkenean esprinean hirugarren postua lortu dut. Azkeneko kilometro gogorrak izan diren arren, txerrendulari azkarrenenak pasa zarete aurrean eta lasterketa hiru azkarrenen artean dia erabaki duzue. Bai, azkeneko lasterketa zatia errepetxo gogor baino motz bat zaukan eta hori azkenean potentzia daukan txerrendulari bat ondo pasa alduela nik uste eta gaur kasu hori izan da. Beste hurrengo bi egunetan lehiatzeko eta disfrutatzeko Euskal Errepideetan, nola ikusten dituzu Aretxabaletako eta Laudioko lasterketak? Ikusiko dugu, bihar beste lasterketa bat da, gogorragoa, ere aber taldeak zer proposatzen duen eta segurazki dena emango dugula. Sortean. Mila esker.